Eta Metropoli Foralean gaur elkarrizketa nagusian EH Bilduko Europako Parlamenturako hauteskundeetako zerrendaburu Fernando Barrena. Egunon, Fernando. Egunon. Hori ofizialki esan dezakegu jada, berriki baieztatu baitut EH Bilduko jarraitzaileek zuzendaritzaren eskaera edo proposamena, ezta? Hori da, larun batetik ja hautagai ofiziala naiz eta momentu honetan, bueno, bakizue negoziaketetan gaudela Eskerra Republikanarekin eta Galiziako bloke nazionalistarekin aurreko legealdian erabili dugun eskema berdina errepikatzeko, beraz hor nere burua eta beste hautagaiena, etxe bilduren hautagaiena txertatuko da zerrenda orokor horretan. Zapaldu diazu galdera eta gainera hitz jokoarekin zetorren. Zeba? Ba, galdetu behar nizun. Orduan Errepublikak, orain ere bai, izan ere orain Errepublikak izan zen koalizio horren izena. Nola ikuste duzu kontua, errepikatuko duzu koalizio hori? Bai, hori da gure apostua, eta, bueno, momentu honetan hitz egiten ari gara, nola antolatzen dugun hori guztia, zen azken finean sozio desberdinak gara, eta interes batzutan desberdinak, eta ongi zera ba jarrien behar dira jendea eroso usteko, ez? Hortaz gain ematen du ba agian sozio berriren bat izan dezakegula, baino funtsean hiru alderdi hoiek eskatuko dute koalizioaren oinarri nagusia. Oker ez banaiz, duela 5 urte hiru parlamentari atera zenituzten, ezta? Hoietako bi errezerentzat izan ziren eta bestea Benegarekin banatu zenuten, ezta? Bai. Bai, eta horren negoziazioa horren ingurukoa da, banaketa beste molde batean hori ere bai, galdera. Hori ere bai, zirkustantzia politiko-elektoralak ere desberdinak direlako, hori oraindik itxi gabe daukago, baina nire percepzio pertsonala da, EH Bildu, Euskal Herria Bildu dagoen momentu politiko-elektoralak nahiko indar emango duela diputatu oso bat eta 5 urterako izateko moduan. Gorda negoziazioak, besteak beste, horren gainean. Bai. Hor, bueno, badago hori, nola banatuko dituzuen parlamentariak, eta gero badago duela 5 urteko emaitza horietan, bueno, ez, beste bide batetik jorratuko zalantzatan nengoen. Ez, esatera ninduan, negoziazio horietan eta prozesonetan guzian, eragin jauki dezakela Katalunian bizitzen ari diren egoera politikoa, aurrekontuak ez dira aurrera atera, aurreratuko dituzte hango hauteskundeak, horrek zailtzen dugu hau guzia, errazten du, zer iruditzen zaizu? Bueno, eragiten du hortan guztian, azkenean Esker Republikana sozioa delako kandidatura horretan, aliantza hortan, eta berak ze emaitzak aterako dituen, emaitza honak ateratzen baldin baditu, orain apirilik maiatzeko barkatu hauteskunde horietan, atzo iragarri berri dituzten horietan, pentsatzekoa da, jende gehiago erabateko kapazak izango direla Europar hauteskundetako zerrenda bozkatzera, ez? Beraz, bueno, ba, emaitzarik onenak dizio dizkiote Esker Republikanari eta ea bere egoera egonkortu egiten duen. Edozein kasutan, lehen esaten izun bezala, oraingo egoera politiko elektorala eta 2019koa, 2019koa desberdinak dira eta hor segurazki ajuste batzuk emango dira. Euskal Autonomia Erkidegoan ere Europako Parlamenturako hauteskundeen ondotik badituzte ere hauteskundeak, horrek zeinenean baldintza dezake kontua. Ba, norabide berean, orokorrean, esan edut. Momentu honetan Euskal Herria Bildu momentu politiko goxoan dago, ematen du Euskal Herria Bilduk egiten duen proposamena orokorrean gero eta hobeki ikusita dagoela herritarren aldetik eta beraz sostenguari dagokionez azkunde jarraitu batean dagoela. Erkidego autonomoko hauteskundetarako hor ikusten dugu hor igoera nabarmena gertatuko dela eta Euskal Herria Bildu izan daitekeela lehenengo indarra hauteskunde horietan eta beraz nik uste dut giro horrek mesede handia egingo diola gero hilabete eta piko beranduago izango diren hauteskunde europarretan Euskal Herria Bilduren eskaintzak ere ba sostengu zabalagoa lortu dezan. Nik behintzat nahiko irakurketa baikorra egiten dut, eta nik uste dut horrek lehen esaten izun bezala ba, posibilitatuko duela eurodiputatua lotzea 5 urterako. Duela 5 urte Euskal Autonomia Erkidegoan lehen indarra EAJ, Nafarroan garaian PSN edo PSOE. Aldaketarik espero duzu horretan? Bai, nik uste dut Erkidego Autonomoan Euskal Herria Bildu izango dela parlamentari gehien bilduko duen indar politikoa, ez daukat hortan dudarik. Nik uste dut lehen esaten izun bezala
ba haizea atzetik jotzen duela Euskal Herria Bilduren bueno ba itsasontzi hortan eta eta Nafarroan nik uste dut ere bueno ba azkeneko urte hauetan Euskal Herria Bildu beste eragile batzuekin batera eragin duen aldaketa hori gero eta nabarmenagoa dela eta babestuago dagoela herritarren aldetik. Beraz, nik uste dute orokorrean Euskal Herria Bilduren proiektuari sendotasuna ikusten diot, bai eskaintza politikoan zein jasotzen ari den babesean, ez? Eta hori gauza handia da. Izaskun Bilbauk, EAJ-ren europarlamentariak iragarri du hainbat legealdiren ondotik jada ez duela itzuliko Bruselara edo Estrasburgora. Zer nolako harremana uki duzu, eh? Ona, ona, bai, bai. Ni ara iritsi nintzen lehenengo egunetik, Izasku ni nahiko garbi utzi nion, nork bere proiektua ordezkatzen duela han dagokion familia europar ideologiko hortan, ez? Parlamentuan horrela egiten dira gauzak. Baina guztiaren gainetik nire pertzepzioa zela herri baten ordezkariak eginela Bruselako instituzioen aurrean eta nik behintzat ez nuela inongo asmorik ez berarekin partikularki konfrontatzeko Europako Parlamentuan eta nire ustez Euskal Herriko ordezkariok bagenuela bete behar bat eta zen herri ikuspegi hortatik aritzea Euskal Herriaren onerako diren gauzetan ados jarri eta nik uste dute berak ere ikusten zuen horrela, eta legealdian zera harreman ona izan dugu, eta inkluso ba, gauza batzuk mugitu izan ditugu elkarrekin. Esan nahi dut, gainera, jaketa Izaskun Bilbao aipatzen duzun, alderdi desberdinetakoak garela, baino giro ona izan dugu bion artean, eskertu izan diot askotan emandako aholkua gauza desberdinetan, eta gainera pena sartu dut berak ustea, zeren diferentzien gainetik Izaskun Bilbao oso eurodiputatu ona izan da eta lan izugarria egin du. Zuk aipatu bezala talde baten barruan jardun duzu, The Left taldearen barruan, giza eskubideetan, migrazioetan, Sahararekin eta Kataluniarekin loturiko gaietan, ez da erraza izanen txikitik handira eragitea horreza. Bueno, The Leftek 42 diputatu ditu, eta badira beste talde batzuk 100 luze diputatu dauzkatenak, ez? Beraz, ez da The Left ez da parlamentuan eragiteko kapazitate handiena daukana akordio handiei begira, ez? Baino The Leftek bildu egin ditu Europa osoko ezkerreko ordezkariak, estatu eta nazio askotakoak, eta kapazitatea izan du modu batez o bestez hainbat gai importantetan eragiteko gehien bat ba, giza eskubide eta oinarrizko askatasuna zibilen bermerako kontuetan, ez? Ni adibidez lanean deitu naiz komisioan, LIBE komisioak hartzen ditu ba, justizia eta askatasun zibilien inguruko gaiak, migrazioak barne, ba, aukera izan dugu hainbat konturen inguruan adostasunak biltzeko, eta guk hortan presio handia egin dugu eta bildu egin ditugu askotan sostenguak talde ezberdinetan, naiz eta igual taldearen posizio ofiziala horrelako xea ez izan, baina parlamentuan horrelako fenomenoak ematen dira. Baina aitortu behar dut, azkenean ez garela kapazak izan migrazio eta asilo itun berria guk nahi genuen bidetik eramateko, ez? Eta hor nik uste dut arantzatxo bat gelditzen da, azkenean Europak datozen urteotan migrazioen inguruan eskainiko duen bizioa nik uste dut porrotera kondenatuta dagoela, oraingoaren errepikazio bat baino ez dalako. Europan kezkaiturri ez, konpondu beharreko gauzetako bat migrazioa, zalantza izpiri gabe, beste bat gerra eta gerrei dagokionez azken boladan asko aztoratu gaituen albistea jaso dugu Europatik, hain zuzen ere, Europako batzordeak proposatu duela halako plan bat politika bateratuak izateko armak ekoizteko eta erosteko tenorean Borrulek esan du zera defentsa politika bateratu bat behar duela Europako batasunak ez izanagatik erakunde militar bat. Bai, Europan momentu honetan maiazpiko borroka bat ematen ari da batetik estatu batuek lideratutako mundu batean oraindik ere sinetsi egiten dutenak batetik eta gero bestetik Europak
munduaren ordenuan edo botere banaketan nolabait deitzeagatik Europak paper berezko bat jokatu behar duela uste dutenen artean, ez? Eta nik esango nuke momentu honetan von der Leyenek aurrekoan egin zuen deklarazio hortan hor ikusten dela alde baten apostua, ez? Nolabait estatu batuek esan egin dute ez daudela prest NATOren kostoaren parte handienarekin jarraitzeko, oraindik ere estatu batuek NATOren presupuestoaren 70% ordaindu egiten dute eta presionatzen ari dira izugarri gainontzeko sozioak beraiek presupuestoetatik defentsara dedikatzen duten portzentaia igotzeko. Presupuestotik 1,2 igotzeko, ez? Momentu honetan, Estatu Espainolak ordaintzen du 1,3 edo 1,4 olako zerbait, ez? Orduan, nik deklarazio horiek norabide horretan interpretatzen ditut. Hor, presio bat jarriko da martxan eta oso gogorra, Europar estatu kideek defentsara dedikatzen duten presupuesto gastu militarra azken finean igo dezaten 1,2 gora. Baina, hortik nahi duzula pentsatu daiteke, ni erabat kontra nago jakina, baina hori da, etxeko presupuestoan bezala. Zuk diru gehiago gastatu nahi baduzu gauza batean, kasu honetan gastu militarrean, beste nonbaitetik kendu behar duzu. Eta ja, dagoeneko, hasi dira diskurtso hori ere bai zabaltzen, austeritate garai berri bat datorrela, eta austeritate garaietan gastu sozialak ordaintzen du zera hori guztia, ez? Orduan, nik uste dut kezka handia izateko momentua dela eta jakitea ez bakarrik gastu militarraren kontra egon behar dugula militarismoaren kontrako jarrera batetik eta honek luze joko luke esplikatzea, baino baizik eta ere bai horrek ekarriko duelako babes sozialaren jeitsiera ikaragarria. Beldurgarria da. Iragarrin dute eurogunean azkundea aurten 0,9-koa edo 8-koa izanen dela eta ingurumari horretan zuk esan bezala badatoz murrizketa hotsak, ezta? Irizpideak aldatzen ari dira, zergari dagokionez eta aurrekontuak egiteko moldeari dagokionez, hau da austerizidiora itzultzeko arriskuan gaude. Horrelaxe da, nik uste dut pandemia garaien espejismo bat bizi izan genuela, ez? Lehenengo aldiz gertatu egin zelako gauza bat, adibidez, zorraren krisian, 2008ko zorraren krisian posible izan ezena, ez? Horre gertatzen ari zen katastrofe sozialaren aurrean, askok eta askok esan genuen, elkartasun fondoak antolatu egin behar zirela, Europarrak eta denon artean eratu egin behar zirela, Europar guztien arazoa zelako, baina eliteak ez zuten horrela ikusi. 2008ko kasuan klase guztiak ez zirelako berdin kalteturik atera, ez? Aldiz, pandemiaren garaian egin zuten, eta ongi egina, ez? Next Generation eta laguntza horiek, zera funtsa horiek guztiak, nolabait amon komunatu egin ziren. Europa zordun egin zen, diru eta funtsa horiek eta martxan jartzeko, baina, klaro, eske pandemia denok pairatu genuen, ez? Klase guztietako jendeak pairatu zuen, herri guztietako jendeak pairatu egin zuen, horrek berdindu egin gintun eta behartu egin zuen Europar Komisioa eta Europar Kontseilua zorra mankomunatu hori sortzera. Baina momentu hori ja pasa eginda, eta nik uste dut austeritate politikak iragartzen ari direla inzuzen, Europaren papera mundu mailan jokatzen ari den momentu honetan dirua beharko delako beste gauza batzutan gastatzeko, besteak beste gastu militarrean. Eta horren guziaren aitzinean zer izan daiteke galdera, protestak funtziona dezake? Gauza asko esan daitezke protestan ari diren nekazarien eta abeltzainen inguruan, baina bat da lortu dutela Europako batzordeak proposatzea, lasatzea, bete behar dituzten 9 arau horiek jaso ahal izateko Europako nekazaritzako laguntza bateratu hori, ez da? Eta hori da proposamen batzu badira, hori da bidea ozein da? Nik uste dut protestak eta presio politikoak balio handia daukatela. Europaren patua ez dagoelako dagoeneko erabakita. Hor, inkluso eliteen artean, Europar eliteen artean ikuspegi desberdinak daude, ez? Eta nik uste dut margenak badaudela ezkerretik eta ikuspegi aurrerakoi batetik eragiteko. Eta jarri duzun adibide hori nik uste dut importantea dela, ez? Ez
emaitzarekin identifikatzen naizelako, ez nagoelako bat ere ados, baina bai presio antolatu batek eragin dezakela gauzak birpentsatzea eta beste modu batez ateratzea. Esaten dizun ez nagoela ados, nire ustez irtenbidea ez delako. Ingurumena babesteko arauak lasatuko dituzte. Claro, eske kontua da hor bazegoela zera direktiba bat martxan, hor fitosanitarioen erabilpena murrizten joateko, azken finean pozoin gutxiago jan dezagun, ez? Hori da helburua eta hori da babestu behar dana, eta horrek nekazariei sortzen dien kaltea beste modu batez konpentsatu egin behar da, edo beste modu batez orekatu behar da. Irten bidea ez da kalitatea, jaten dugunaren kalitatean jeistea inondik ere. Bakit hizkuntzun gutxituen gaia ere, euskararen gaia finean jorratu duzula, horren bada proposamen bat, Espainiako gobernuarena hizkuntza ofizial bihur daitezen euskara, katalana, galiziera, zertan da hori guzi hori? Bueno, aitortu behar da, gobernu espainolak jarraitzen duela, insistitzen hortan, Europar Kontseiluaren aurrean, baina gero objektiboak izanik hor badaude arazo batzuk nahiko begibistakoak direla, ez? Lehenengo badirela beste estatu batzuk beren baitan gutxiengo linguistikoak dauzkatenak eta ez dute hortan sobera moreman nahi beraien etxe barruan arazo gehiago ez sortzeko, ez? Eta gero bestetik nik uste dut arazo larriena hori gauzatzeko dala azkenean gustatu ala ez, eta guri zaigu gustatzen, Europar Batasuna egun estatuen klub bat dela. Eta beraz, klub horretara onartzen diren hizkuntzak direla estatu hoien hizkuntzak, estatu hizkuntzak, ez? Eta beraz, nik uste dut zailtasunak egoten egongo direla, baina baita ere, bueno, ba, bideak, esperientziak erakutsi dugu, batzutan badaudela bideak presio egiteko eta gauzak aldarazteko. Eta, bueno, ba, hor daude matematika parlamentarioak eta batzutan behar politikoak asetu beharra. Ez dut dala ezer deskubrituko, esaten badut gobernu espainola presio hori, euskararen aldeko presio hori ez dagoela egiten gustoz eta borondatez, baizik eta presio politiko bat izan duelako egina hemen etxean, ez? Beraz, estatu izatea garrantzitsua, orduan aberriegunaren aurkezpenean, atzo, alaxe nabarmendu zenuen. Horrutzi dizut, nahiago nuke beste gai bati heldu denbora gutxi geratzen zaigulako. Bai, zuzen ere da, Palestinarena, nago, ba, gure entzulen komunitatea nola dit esateko, ba, kezkandia dagoela, honen guziaren inguruan, eta ez daite, Europatik zerbait egin daitekeen. Izan ere horre, Espainiak, Irlandak eta Belgikak proposatu dute berraztertzea Israelekin Europako Batasunak duen akordio ekonomiko hori, baina proposamen horrek ez du aurrera egin. Eta tamales nire ustez ez du aurrera egingo, ez? Badakizu badagoela hor aho batez hartu beharreko erabakien arau hori, kasu honetan ere bai, eta beraz estatu batzuk badira Europar Batasunean Israelekin harreman oso zuzenak mantentzen dituztenak eta incluso pues arrazoi historiko politiko dazkatenak Alemaniaren kasuan adibidez, ez? Zaila izango da hori gertatzea. Palestinan gertatzen ari dena da genozidio bat hitz guziekin, ikuste dut hortan ez dugu lainengo diplomaziarik erabili beharrik horrela kalifikatzeko. Eta irakuste du behin berriro ere Ukrainako gerran gertatzen ari den bezala, nazioarteko zuzenbidea enbutu lege bat dela, ez? Nazioarteko zuzenbidearen aldeko jarrera batetik, esan behar da, azken aldi honetan, zuzenbide hori erabiltzen ari dela lagunentzat bakarrik, eta ez beste pertsona batzuentzat. Ukrainarentzat eskatzen dena, eta da bere nortasun nazionala babestea, eta inbazioaren kontrako jarrera bat mantentzea, berdin-berdin balio beharko luke, zera Palestinaren kasuan, edo Mendebaldeko Sahararen kasuan, ez? Eta hori nazioarteko komunitatea, ez da egiten ari presio berdinarekin behintzat gauzak gertatzen uzten ez dutenean, ez? Eta beraz, bueno, ba, pixka bat nazioarteko komunitatean momentu honetan dagoen giro txarraren seinale eta lotuko dut hasierarekin harreman zuzena eta bete-betea daukana mundu mailan orain gertatzen ari den botere banaketaren araberako ez borroka ikaragarri horrekin. Nik uste dute Ukraina gertatzen ari dena edo Palestina gertatzen ari dena horre guztiak harreman zuzena dauka mundu sortzen ari den mundu multipolarraren
ideiarekin eta nola estatu batuek oraindik ere heldu egin nahi dioten bairaganean izan duten, ez? Lidergo erabateko lidergo hori gainontzeko herriak eta estatuak bere menpeko interesen arabera mantentzeko. Ederki bada Fernando Barrena, EH Bilduren Europako Parlamenturako hauteskundeetarako zerrendaburua, mila esker Euskal Herri Irratira etortzeagatik.